Guardia on denoi eta eskerrik asko gerturatzeagatik. Gaur, Urbillagoren udazkeneko azoka honetan, 2024ko 650 usurbilbizi otarrak aurkeztuko ditugu. Duela 2 urte hasitako ekimen honek 2 helburu ditu. Batetik, usurbilko ekoizleen eta kultur sortzaileen lanak ezagutaraztea, eta bigarrena, herriko dendatan erosketak bultzatzea. Ekimenaren balorazioa positiboa egin dugun 2 urte hauetan, eta aurten ere eustea pentsatu dugu. 650 usurbilbizi otarraren ezaugarri bat nabarmenduko nuke, elkarlana. Elkarlanean oinarritzen baita otarraren antolaketa. Bultzatzaileetatik hasi, Urbillago kulturgunea eta udala, eta otarren osaketarekin jarraitu. Abenduaren 28an, Uniberri ikastolako DBH lauko ikasleak izango ditugu, eta baita hurrengo egunean ere banaketak egiteko. Nire ondoan ditut Urbillagoko eta kulturguneko ordezkariak, eta beraiek emango dizkigute xehetasun gehiago. Honezkero ezagutuko duzue otarren funtzionamendua. Lehenik txartelak eskuratzeko tarte bat izango da. Zehazki bihartik hasi abendua 2tik eta abenduaren 28 arte. Eta txartelak eskuratzeko herriko saltokietan, Urbillagoko denda eta saltokietan, 10 euroko erosketa bakoitzeko txartel bat jasoko du bezero bakoitzak. Txartel horietan zuen izena jarri eta hor ikusten dituzuen olako kutsatxoak izango dituzue saltokietan. Horra bota, ez zuen izenak jarrita txartel horiek, eta zozketa egingo du saltoki bakoitzak abenduaren 28an. Saltoki bakoitzak bere bezeroen artean, Usurbilgo kultur ekoizle eta bestelako ekoizleen produktuekin, generoarekin osatutako otar bikainak zozketatuko ditu. Dendariek, Usurbilgo dendariek otar horiek zozketatu horrela abenduaren 28an, eta 28an bertan jarriko dira dendariak beraien bezeroen artean sarituak izan direnekin, eta sarituek 28an jakingo dute zozketan parte hartu eta sarituak izan direla. Eta horrengo egunean, igandez, abenduaren 29an, ordu batean egingo da 100 otar zoragarri ederren entrega, hementxe bertan, Usurbilgo frontoian. Abenduak 29, igandea. Eta beraz, parte hartu, animatu parte hartzera, herriko dendetan, herriko generoa erostera. Eta otarretan zer? Aurtengo datuak botako izkizuet, beste gabe, aurten 30 ekoizle eta sortzaile hartu dute parte 650 usurbilbizi ekimen honetan, iaz baino bat gehiago, eta esan 30 horietatik 18 diela kultur sortzaileak, izan idazleak, moda diseinatzaileak, musikariak, aldizkariak edo musika tresnen egileak, eta 12 ekoizleak, bai jatiekin eta sagarrakin lotutakoa. Zein dia? Zerrenda biztan luzia, baino batetik Aginaga sagarrotegia, Aialde Berri sagarrotegia, Ameba, Arkaitz Porkuladun Meunanue, Arrillaga Txiki baserriak, Arrauspide barazkiak, Basatxarri, Bordatxuri Lumagorri, Bordatxo Esneak, Eider Makatzaga Esteia, Eluian Fundazioa, Inorkinak, Jone Irureta Goiena, Isabel Agirre Sarobe Artaiuz, Jakoba Emrekondo, bestetik Jose Mari Zaldua Sari Frutak, Josune Estella Arnantz, Jurgi Fuentes Goikoetxea, Maider Galtzaga, Mise, Noaua Kultur Elkartea, Odolaren Mintzoa, Olat Zabaleta, Osto eta Ale, Rukula,
Saizat sagardotegia, Urdeira sagardotegia, Usurbilgo sagaztia, Biafara eta Zaparra. Hoi guztiek hartu dute parte aurtengo ekimenen. Eta txartelak, Juanjok aipatu bezala, funtzionamendua nun eskuratu daitezke. Honako denda hauetan. Ane Iliapaindegia, Aizpurua Okindegia, Alkartasuna Kooperatiban, Arruti Arategin, Altzabal Jatetxean, Enak Estetikan, Esnaola Janari dendan, Ni Iliapaindegian, Intza Iliapaindegian, Iratze Natur dendan, Lauroken, Lizardi Liburu dendan, Lurdan, Opil Goxon, Otar Goxon, eta Usurbil Optikan. Beste gabe, esan hemen gure atzen dauzkagula bertan dauden hainbat produktu eta beraz otarrak elegante dotorek diela.